Bueno, Esteban. Zer moduz? Arki. Bueno, arki edo, ez dakit, Osea, Borussia Dortmundeko azari gara izetan, ez dakit zure ere, albiste jakinala, harako, pentsakizunen bat edo etorko zaizun burura, ez da? Kezka beti sortzen da, ez da, baina ez da, nik uste tokatzen zeguna da psikosian ez sartzea. Eta egia da psikosi bat sortzen ari dela, atzo bertan, entzuten zen baita Malagan, astezentuako prozesio batetan, burruka baten ondorioz. Albiste man gendu, bai. Hori da, ez da. Hori izango litzateke psikosian sartzea, gauzak argi izan gabe ere, psikosia horietan hori laguntzea, onditzea hori, nik uste hori dela egin behar dugun azkena. Beraz, hartu behar dian prebentzio guztiekin, baina nik uste erakutsi behar dugula normaltasunean bizitzea posible dela. Normaltasunean bizitzea eta horren ari da armagabetzea. Hori izan da albistea azken egunotan, larun batetik onuntza behintzat, horren ingurutik gabiltza, eta bezakit armagabetze hori, hasteko eta behin, pozez, nabardurez nola jaso zenuen. Nik pozez, uste Euskal Gizarteak aspaldian esperoan zaukan pauso bat eman ahal izan zelako. Pozez baita, demostratzen delako, herri honek, gizarte honek gaitasuna daukala, kanpoko interes politiko batzuen gainetik gauzak egin eta txantaje horretatik irtetzeko, nik uste sorpresa sartu zuela gehiengo batek nola kudeatu zen, kezkak ere bazeuden diskrezioaren inguruan, nor zalantza ezberdinak eta abisuak ere bazeuden, baina ehundaka pertsonak, ehunda piku pertsonak ez da parte hartu izana prozesuan eta modu honean joan izana bukaera arte, demostratzen da borondatea dagoenean, gauzak posible diala. Eta 2011-tik 2017-ra espada posible izan da, interes politiko batzuk zeudelako gure herria oraindik ez da, gizarteak garaituta daukan etapa batean mantentzeko. Oraindik ere, nik uste borondate horiek hor daude, ikusi beharrik ez dago, ze desberdinak izan zian Espainiako eta Frantziako gobernuen adierazpenak ekimen berdinaren inguruan, baina nik uste bide honean goazela eta behin betiko nik uste etapa berri honetara salto egiteko aukera daukagula eta eragile politiko bezala hor bultzatzera joango gara. Aipatu duzu, ezin desberdinak izan diren jarrerak, eta atzo, hain justu ere, Espainiak esan zituenen ari da, Holandekin izandako harremanak eta borrokak, eta Andoni Ortuzarrek novelazio puntu bat egon badagoela, edo berak uste dela novelazio puntu bat egon dela edo guztiontan ere esan zuen, eta esan zuen, Espainiak nahi izan ezpalu, Frantziak elukela biderik erraztuko. Eta beraz gauza beste modu bat izango zela. Esan ez bezala, agian hemen azpitik beste joko bat edo egon dela berroak zabalagoa edo. Takit, hori izan liteke? Nik terminoin simpletan botatzea ere uste ez dela egokia, esatea Espainiak espanu nahi izan Frantziak ez zuela egingo, egia da ere horrelako gauzak posible egiteko borondatea izaten da, testu inguruaren arabera ere izaten da, aietekoak ere bere pausuak eman zituen, eskenategi konkretu batean, eta oraingoan ere konkretua da, esate zen ez da, berriz aurkeztuko balitz, bagian ez zuela borondaterik izango, oraingoan badakien ez berak ez duela errepikatzeko aukerarik, ero ez dela aurkeztuko erabaki duela Espainiako presioetatik jokatzea. Hor, egia esan gauza asko esan daitezke, baina zerbait argi gelditu da, eta da borondate politikoa dagoenean, ez dagoela legediak oztopatzen duen biderik, eta zerbait nabaritu badabala Euskal Gizarteak borondatea izan duela, daukala eta izango duela, eta hori frogatzeko orduan demostratzen duela prestutasuna daukala, inongo interes partikularrik gabe lagundu, eta hor atzo ere komentatu zena oso gauza kuriosoa izan zen nola desberdintiketa egiten zen Lusoko atxiloketa gertatu zianean eta larun bateko egintzak eta nola poliziak ere, frantziar poliziak ere eragilei, onzian artizegoei eskerrak ematen ziren, ez da, posible egitearen arma horiek desagertzea. Beraz, ikusten da, gauza bada borondatea dagoenean da ez dagoenean.
Guztien ondoko azterketak izango direnak eta orain zer eta guztiak aztertzen direnean eraguzitako jarrerak eta eraguzitako nabardurak jaso izan ditugu beste eta bereziki ideamendia batek esaterako askotan errepikatu izan duena, baita beste batzuk ere berandu ongetorria naizta berandu. Ezakit, berandu izan da, azken aukera aprotxatu duetak, aldortik ze azterketa ingo zenute? Berandu izan dela argi dago, baina hortik aurrera berandutuzun horren errua, bateri egokitu, besteare egokitu, bakoitzak ze parte daukan, oraindik ere, PP-ko gobernuak behin eta berriz esaten du, ez dela inongo negoziazio politikorik emango, eta nik uste dut zerbait argi utzi bazuen aietetik irten zen bide horriak zen, ez zegoela negoziazio politikorik eta negoziaziorik bideratzeko aukerarik, baizik eta planteatzen zela gai teknikoa, unearetan gai teknikoa deitzen ziana, hau da, gatazkaren ondorioan konponbiderako ze pausu eman eta horretara modu adostuan egitea. Hori da nahi ez duena egin ez duena nahi izan Espainiako gobernuak 2011-tik eta oraindik ere nahi ez duena egin uste duelako iraganeko egoera horretan mantentzea politikoki berarentzat interesgarriagoa dela. Zalantzarik gabe, eta nik uste hor danok gaudela ados, 2011an egin litekena 2017 arte itxarotzea hori txarra izan da. Hain justu ere, hemen kontua da, eta desagertu behar duen, azkar batean desagertu behar duen, desagertzea komeni den, ez den komeni, aldorretik balduzu murtapelik. Nik uste dut etak bere zikloaren bukaera ahalik eta bizkorren adierazi behar duela, bere prozedurak izango ditu, baina garai berri batetara pasatzen nahi badugu, garai berri horrek eskatzen duena da iraganeko garaietako referentzia horiek bukatu behar diela. Eta nik uste dut horren baitan, eta utzuten ari geren adierazpen desberdinen inguruan, eztabaide horretan ari dira, eta denbora gutxi barru eztabaide horren erabakia emango digute, baina, emango dute, baina nik uste dut elitzatekela komenigarria izango, oraindik iraganeko garai horren eragiletako bat horri izatea. Eta bere disoluzia aurkeztu beharko luke, ero erabaki beharko luke ahalik eta bizkorren. Hori espero duzu behintzat garratzea. Zikloak amaitze hortan eta orokorki hartuta eta Eusko Alkartasuna alderdia ere, nolait, kongresu atarian dago, kongresu esperan edo, pentsatzen du lanen arituko zaretela, ekainan izango da kongresua, ezakit orduan idazkari nagusi izaten jarrituko duzun, edo aurkezteko aukerarik edo aldorerik edo gogorik izango duzun, eta ezakit hortaz. Tokatuko da, hori ere bere prozesua darama, eta pentsatu bai mila huelta, baina erabaki ofiziala, esan dezagun, oraindik azaleratu gabe dago, eta prozesuaren baitan jakinko da. Eusko Alkartasunaren barrukoak ez dira ezkutuko denoski, gora berak egon badaudela Eusko Alkartasunaren justu ere, Euskal Herria Bilduren baitan kokatu izanak ere, kanpora begirako irudia eta desagertaraz egin duelako neurri handi batean. Ez dugu ikusten Eusko Alkartasuna oiz egunero lerro buru edo unkaritan eta barreza. Eta guzti horrek ezagit ondo ezik ere sortzen duen Eusko Alkartasuna kide batzuren baita behintzat. Euskal Herria Bilduren 2009-tik apustu egin genuenean gune soberanista bat sortzena, zalantzarik gabe beste batzuekin batera egiten dituzunean apustu politikoak horrek kudeaketak behar esaten ditu, ezta? Eta kudeaketa horien baitan, bertatik 2009-tik 2010-tik aurrera egin diren pauso desberdinak bere eztabaidak sortu ditu, bere zalantzak sortu ditu, bere desadostasunak, bere adostasunak eta akordioak. Modu normal batean kudeatu izan ditugunak, eta orain ere horrela kudeatzen ari genak. Zalantzarik gabe, eragile politiko berri baten sorrera erabaki genuenean, Bildu deiturikoa, eta eragile hori erakundetako marka bezala erabaki genuenean sortzea, jakin bagenekien eragile horrek hartuko zuela mediatikoki izango duen espazioaren zati handi bat, beste gauza batzuen artean erakunden bitartez egiten dialako hemen, eta edabideak
erabakiak erakundetatik hartzen dituztelako beraien berri asko, erabaki politikoak asko eta asko erakundetan hartzen dielako, beraz horrek eragina izango zuela argi dago, baina ez da eragin bat berezia eari egiten diona, baizik eta nik uste dut, bertan EH Bilduren baitan gauden eragile politiko guztiei, alderdi politiko guztiei eragiten diguna, ez da, argi daukagu EH Bilduren baitan ere alderdi bakoitzak bere personalidadea eta bere espazioa jorratu behar duela, hori bakoitzaren ardura da, eta horren baitan lana egitea tokatzen zaigu, are gehiago etorkizunean, baina jakinik, espazio instituzional hori EH Bilduk izango duen bitartean, edo daukan bitartean, zaila izango dela, komunikatiboki iraganean izaneko esparru berdinak izatea, beste gauzatzen artean, adostu daukagulako berak hartuko duela paper hori. Hain justu ere, etaren desarmaketaren bezperan, abandoko hotelean agertzapen bat egin zen, eta agertzapen importanta zen, alderdi guztiak zeudenan bat izan ezik, eta bertan ez zegoen Euskal Alkartasuna, Euskal Herria Bildu zegoen, ez zuen zu, eta ezakite horrek ere galderak sortu dituen. Ordezkaritza instituzionala dakaten eragileak izan ziren, eta horrela zegoen adostua. Bosera maila Unión eta EH Bildukoa Arnoldo, eta bertan zegoen EH Bilduren izenean. Baionan bertan izan zen ekimenean planteatu zen ordezkaritza askoz ere zabalagoa izatea, eta han koalizioak izan beharrean alderdi politikoak izan ziren, eta beste batzuen artean Euskal Alkartasuna izan zen, beste eragile politiko, sozial, sindikal egon ziren bezala. Esparru desberdinetan, modu desberdinak plantatzen dira jokatzekoak, eta horren baitan normaltasunez aritzen gara. Normaltasun horretan, eta dramatismorik jarri beharrik gabe edo, baina azken batean ulergarri izan liteke batzuk nolait Euskal Alkartasunaren izaera, gorde eta ezakite eutsina izatea. Agian normala ere izan liteke Euskal Herria Bilduren baitan ibai horretan sartzen joatea, eta agian noizbait Euskal Herria Bildu horretan ezakite denak nahastea edo ezakite... Etorkizunean ze izango ez dakigu, baina esperientzia desberdinak badaude, nun demostratzen da, aukera biak ustartzekoak posible diala. Luzaroan ustartu ditezke biak? Bai, badaude hamarkatako esperientziak beste toki batzuetan, hori barne antolaketan nola egiten den, horren baitan dago, eta horretan ari gara orantxe EH Bildun, baina esperientziak badaude, nun esparru amankun bat izanik, esparru horretako alderdi bakoitzak ere bere ibilbidea propioa egiteko, eta berezitua eta desberdindua egiteko aukerak badaude. Abando, botela ipatuzuz, eta EPPK-ak azoplazatu zuen oharra edo gogoan daukat, eta bertan Euskal Erakundei eta bereziki Jaurlaritzari eta Uxue Barkosen gobernuari laguntza edo, babesa eskatzen ziren zuzenean bereziki, eta gainera, armagabetze hitza etzen inuna gertzen komunikatu hortan edo. Zekite, komunikatu hori irakurrita edo, presoek zer nola bidartu horreten edo presoen eztabaida horretan nondik jo beharko luketen, pentsa dezakezu? Ez, dakit esan dutena, presoek orain eztabaidan ari diala, eztabaida desberdinak, baina bat izan beharko litzateke hartu beharko bilbide politikoarena, etak bere barne eztabaida horretan zalantzarik gabe azkenean etak ide asko preso daude eta horre bere partea izango dute. Baina nik uste dut atzoko adierazpen horretan edo ohar horretan indarra ematen zitzaiona da une honetan, presoen inguruan garrantzik nagusia daukana da dispersioari eta preso gaixoei, eta zentzu horretan bai Jaurlaritzak eta bai Nafarroko gobernuak izan ditzaketen ero egin ditzaketen lan guztiak eta esfortzu guztiak egin zitzaketela preso horiek lehen esaten zen Euskal Herrian ez zegoela espetxe nahikorik edo minimosko kalidad bat izango lukenik horietanak barneatzeko gaur egun badaude. Eta beraz, nik uste dut egoera ere arinduko lukela milaka edo hundaka kilometrota, eta batzutan 1000 kilometro baino gehiago dauden preso horiek han izan beharrean, bereien familientzako ere askoz ere hurbilago izango litzateke, Zabaian egongo baliateke, edo Iruñan egongo baliateke, eta nik uste dut eskaera ere hortik badijoala. Uste duzu, Jaurlaritzak eta Nafarroko gobernuak ahalmenak edo eskumenak baliabidea bat dituztela, nolait erabaki hori edo aukera hori behartzeko?
Bueno, daukana da, kasu honetan, Gasteizko gobernuaren kasuan, eskumena Gernikako estatutuak onartuta. Espetxe eskumena berak kudeatzearena. Hori ere ez dauka. Eskualdatu gabe dauden eskumenak Eskumen artekoa da, ezta? Eta nik uste horrek ere lagunduko lukela. Eskumena bertan izango balitz, horrek ere lagunduko lukela. Egia da, Espainiako gobernuak erabaki dezakela oraindik ere, ez da, traba guztia jartzea, eskumena ez ematea, lekualdatzea, eta oraindik ere alden enean, ez da, aldenik eta urrunen, urrutien izatea presoak hor dago. Baina eskusak ere agortzen ari zaizkio. Hasiera batean etaren violentzia zen, gero zen etaren armak, orain etaren izaera bera izango da, baina eskusak agortzen ari zaizkio, Euskal Gizarteak erabaki duelako pausoak ematen jarraituko duelako. Badakigu hori horrela dela, baina nazio hartan ere gero eta zailagoa egiten da saltzea nola bere ibilbidea bukatu nahi duen erakunde armatu batek ez duen parean hori erraztuko dion gobernurik aurkitzen. Ez diete gure, aukerarik kendu nahi, baina azken batean aurrekontuen arira edo atzo Josune Gorrospek legebiltzarrean esaten zizuten askatzeko kapoti dauzkatzuen eragin eta ezekite. Ausardia askatzen zigun. Ausardia askatzen zigun, eta nik kuriosoa gertatzen zen, ez da, ausardia askatzea, baina kanpainatik bertatik, herri akordioak eskaini dizkion talde bateri, herri erabakiak hartzeko ausardia eskatzen dionari, eta herri ikuspuntu hori izan beharrean erabaki duenak alderdi sozialistarekin eta alderdi popularrarekin egun dagoen estatukoa, eta estatukoa ez da soilik eremu sozialean, eta azkenean aurrekontuak onartzen diran gizarte klase sortzea nahi duzun horretarako tresna da, baizik eta eremu politikoan ere erabaki du, erabakitzeko eskubidea ukatzen dutena, eta herri honen eskubideak ukatzen dituzten bi alderdi bakarrekin lehenik eta behin gobernua osatzea, eta bigarrena aurrekontuak adostea. Ausardia eskatzea horrela jokatzea erabakitzen duen talde batek, beste hausatuen artean gutxienez harrigarria da. Bueno, solaski noski, gara, eduzaretik. Egunon. Egunon, bai. Galdera, luzea aipatu den gaiaren aritik, ekaineko kongresua dela eta, Euskal Alkartasunaren kongresua dela eta, Euskal Herria Bilduk azken urte hauetan, hauteskunde plataforma izatetik, erakundeetan ordezkaritza erabatekoa izatera egin duen bideo honetan urrengo pausua eragile politiko gisa, identifikazioa handiagorekin edo are gehiago aurrera egitea planteatzen ari dela edo horrena inguruan susmoak daudela eta kongresuari honen inguruan iritzia eskatuko zaio, gaia azalduko da, gaia aztertuko da, Euskal Alkartasunak bide horretan aurrera nola egingo duen erabakitzeko edo posizioa finkatzeko? Bueno, Euskal Alkartasunako kongresuetan, ez dakit beste batzuna nola funtzionatzen duen, Euskal Alkartasunako kongresuetan ponentzia desberdinak izaten dira, bat izaten da politikoa, eta bertan urroko 4 urtetarako ibilbidea markatzen da. Ponentzia horretan testu batzuk azaltzen dira, eta testu hori zuzenketak egiteko aukera dago, zuzenketa libreak edo zen gainaren inguruan, eta horrek bermatzen duena da, azkenean militantziak berak erabakitzen duena eztabaidatzen dela. Beraz, irekia dago, eta zalantzarik gabe Euskal Alkartasunari eragiten dion, etorkizunean eragiten dion gai guztien inguruan hitz egiten da normalean, eta hitz egingo da gainera. Galdos. Bai, egunon, Peio. Bai, egunon. Nik ez dizu jarretuko kongresari buruz. Ez, badaukanik beste jakimin bat. Momentu honetan, nabarmena da, Europa krisian dagoela, ez? Eta nabarmena da baita ere, Euskal Alkartasuna badaukala partaidetza Europa mailako aliantza garrantzitsu batean, eta Katalunia hor dago, Eskerra Republikana aliantza horretan dago, Eskozia hor dago, Eskozis National Party hor dago, zuek ere hor zaudete. Esan nahi dut, jakin nuke aliantzaren osasuna, esan nahi dut, ea badagoen momentu honetan gogo eta amankomunik badagoen, edo noizean behin elkartu eta zuen kongresoak eta egiten dituzuen, edo badagoen
ikusi duzuen beharra Europa murgilduta dagoen krisi sakonen baitan, ea aliantza horretan zer nolako lanak egiten ari zareten, eta ea, gara jauetan bereziki zerbait berezi egiten ari zareten aliantza horren baitan. Egiten ditugu, urtero egiten ditugu, bere kudeak eta bilera eta batzarretatik aparte, urtero egiten ditugu batzar nagusi batzuk, aurreko asteburuan izan zen Polonian, konkretuki Erruniako gune batetan izan zen bertako kide daukagun egoitzan, izan zen batzar nagusi hori, eta zalantzare gabe, nik uste betidanik herrien Europa aldarrikatu dugun eragile izatetik, izanik oso keskatua gaudela Europaz ibilbide hartzen ari den, eta Europan izan beharko dituzkuen elkartasunaren ingurutik, eta herri ereduaren, Europa ereduaren ikuspuntutik izan beharko dituzken apustuak egin beharren justo kontrakoak egiten diana. Eztabaidak konstanteak izaten dira, han planteatu ziren gai desberdinak, beste gauza batzuen artean ere oso adi izaten duguna, zen eta jakin badakizu talde politiko hori Alianza Libre Europea eritzona hori da erabakitzeko eskubidea, autodeterminazio eskubidea aldarrikatzen duen talde bakarra Europan, eta beraz hori aldarrikatzen duten taldeak bertan daude gehienak barneatuak, ezuk esan duzu bezala Eskoziako kasuan Scottish National Party, ero eta Plaid Cymru bai Galesen, ero eta Korsoak, ero eta bai Eskerra, ero gugeu. Zalantzarik gabe, ematen ari direan mugimendu soberanistak Europa inguruan ere, horrek ere baldintzatzen du ze Europa mota osatuko den, eta eztabaida bai orokorra da, eztabaida jarraia da, oso keskatua gaudelako sortzen ari den Europa, estelako sekula ere nahi izan genuen Europa. Egunon, Peio, ni aurrekontuetara joango naz. Atzo onartu ziren Gasteizen, eztabaida nahiko tensoa egon zen, ikusi genuena behintzat alderdien artean gauza asko aurpegiratu ziren, eta onartuta gelditzen dira urtengo aurrekontuak, 3 urte falta dira legegintzaldia amaitzeko. Ez dakitzelan ikusten duzuen Euskal Herria Bildutik akordio berrietarako aukerak irekita gelditu dira, atzoko eztabaida eta gero zubiak apurtuta daude, nola dago hemendik aurrerako bidea EAJ-ari edo Eusko Gobernuari begira? Guk atzo ere esan genuen, atzo jada 2017ko aurrekontuaren ibilbidea bukatzen zela, guretzako 2017ko pauso hori galtzea izango litzatekeela, benetako aldaketa bat posible egiteko, baina hilabete gutxi barru, urrian, berriz ere jarriko garela 2018ko aurrekontu buruz hitz egiten. Eta berriz ere esan genuen, gure eskua hor dagoela, eta adostasunak lortzeko borondatea badaukagula. Relatoaren batalla izaten da askotan, eta relatoaren batailaren baitan, aurpegiratu nahi izan digute, lehen Estepanek esan duen bezala, kanpotik erabakitze dutela EH Bilduk zer boskatzen duen. EH Bilduk eragile askorekin, baina askorekin esoli sindikatuak hitz egiten du aurrekontuei buruz, eta zalantzarik gabe, beraiek egindako aportazioak kontutan izate dituzte. Baina EH Bilduk hartzen ditu erabakiak. EAJak hartzen dituen bezala, zalantzarik gabe, eta une honetan EAJak jada guk ezer erabaki aurretik bazaukan argi Alderdi Popularra izango zela bere bazkidea, beste gauzatzuen artean, ikusi genuen aurrekontuen osoko zuzenketarako bilkura aretan, nola Joseba Egibarrek saltzen zuen PP oso inteligentea izan zela, eta kontrako ezer lortu ezarren zentralidade politikoa lortzen zuen. Hemen, Rajoyk ere inzituen bere gunen adierazpen batzuk, argi ikusi da EAJak PP-rekin kromo aldaketa hori izan zuela helburu, eta oso merke irtetzen zitzaiola PP-rekin adostasuna lortzea 29 milioi zialako. Gukatzu argi adierazi genuen EH Bilduren boska ero babesa ez dela lortzen 29 milioirekin.
Bueno, eta biribiltzeko gaur Nafarroan albiste da, Jose Luis Mendoza kontseilariaren dimisioa edo kargu uztea edo neke atarteko izan litekela ere aipatu digu gure lankideak Iñaki Erreak handik, baina, bueno, oraindik berak argitzapenak emango ditu noski. Hala ere, ez egite Nafar gobernuak bizituen egoera ez errex horretan, arrakala bat izan liteke, nolabait dimisio hau? Arrakalak bilatzen dira hasieratik eta bilatzen ditu gehien bat UPN, PPk eta PSNek. Nafarroko goera ez da kudeatzeko goera erraxa ere. Azken finean han ere koalizio bat dago gobernua babesten, gobernuan koalizioa bakarra dago eta gero bai deiturikoa da, baina bai izquierda eskerrare koalizioa da, bai Podemos eta bai EH Bildu ere, ez da. Beraz, nik uste dut zerbait adierazten ari bagarra da borondate politikoa eduki badaukagula aldaketa ez soilik 2015an gertatu zen bezala, baizik eta 2019an babes handia horrekin jarraitzen egitea eta hori izango da gure esfortzua. Hortik aurrera, la urte oso urte gainera hezkuntzaren kasu honetan ematen ari dena aldaketaren baitan ikusi dugu nolako eraso bortitzak izan diran eta segitzen ari diran UPNren aldetik, Nafarroko erregimenaren aldetik, eta horrek bere eraginak izan ditzakela pertsona desberdinetan normala da. Guk ez genioke garrantzi gehiagorik emango eta argi daukaguna da aldaketaren esfortzu horretan EH Bildu prest egongo dela atena emateko. Pello Urizar, amarraketa ez dakizela minutu, beraz bukatzeko tenorea, ala beharrez, baina eskerrik asko, laster arte, asteburu nahi garo, aste santu nahi garo esaten indar. Asteburu luzea, ez da, baina berdin. Andamodan ondo garo, eta laster arte noski. Mila esker. Zuekin belaxe naiz, orain albisteak, Xabier Usabiaga.